Bideo honetan tutorentzako bereziki interesgarriak diren atal batzuk azalduko ditugu. Horretarako gure feedback aplikaziora joko dugu eta gure tutoretzak kudeatzeko bi aukera ditugu. Edo hemengoran gure klasearen gainean, gure klasearen kodearen gainean klik egin, edo tutorizatu atalean gure klasearen gainean klik egitea. Bertara bagoaz, gure ikasleen zerrendean izenak azalduko zaizkigu eta ikasle berri bat gehitu nahi baldin badugu, gehi ikur honetan sakatuko dugu. Hemen ikaslearen zenbakia jarriko dugu, bere izena, abizena eta erabiltzaile izena beraiek postan eta erabiltzen duten berdina. Ikaslea gehituko dugu eta ikusten duzuen bezala hemen gehitzen da. Ikasleari baja eman nahi badiogu, baja eman botoiari sakatuz, ez aktibo jarriko genuke ikaslea. Eta noizbait pasahitza hazte bazaio, berriz harri pasahitza ematen diogu eta defektuzkora bueltatuko litzateke. Hau da, zenbakia, letra eta guzti. Bigarren erlaitz honetan bataz bestekoak ikusi ditzakegu. Irakasgai guztien bataz bestekoak. Adibidez, AAA ikaslearen bataz bestekoa dena izango litzateke 10-koa. Sakatzen badugu gehi botoi honetan, ikusi dezakegu desglosatuta irakasgaiz irakasgai. Adibide honetan bakarrik irakasgai bat dugu. Eta azkenik, moduluak gure kodera lotuta dauden moduluak azalduko zaizkigu. Azkenik, nota guztiak esportatzeko aukera dugu eta horretarako esportatu botoiaren gainean klik egingo dugu. Eta Excel bat jaitsiko litzaiguke. Eta besterik gabe, tutoreak jakin beharreko guztia hauxe izango da.